Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongitorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Abenduak 20 dugu gaurko asteazkena eta gaurkoan Jon Andueza idazlea izango dugu gurekin. Liburu berria kaleratu du Danba deiturikoa Elkar argitaletxearekin eta aurkeztera etorri da. Ondoren betiko edukiak eta amaieran artearen ibilbidean atalean Palestinako emakume errefuxiatuen bidaia luzea deituriko erakusketa emitituko da. Beraz, gelditu gurekin. Guazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1582. Urtean Madrilen Felipe Bigarrenaren errege zedula batek Kubako Labanari hiria titulua eman zion. Mende batzuk geroago, Madrilen 1973. Urtean etak Luis Carrero Blanco politikaria erail zuen. Horretarako bomba bat jarri zuten errepidean eta lehertu egin zuten hortik Carrero Blancoren autoa pasatzen ari zenean. Orain azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainoa, hauexek dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Abenduak 20 gaur egunari begira jarriko gara, hasteko Nafarroako gobernuak toki administrazioa berrantolatzeko lege aurre proiektua aurkeztu du. Horren arabera, Nafarroako tokiko mapa berriak 11 eskualde izanen ditu. Foru gobernuak proposatu du udal antolamendu eraldatzea, eskumenak zehaztea eta finantzaketa berritzea. Bertzalde, Iruñako udalako aurrekontuen bozkaketan abstenitu ostean, dudan dago arantza diren lekua udal gobernuan. Alderdiko zinegotzietako batek zuri bozkatu zuen eta horrek lauko gobernuan arrakala sortu duela azpimarratu du Joseba Siron alkateak. Nafarroako itun ekonomiko urtea amaitu aurretik ez bada eguneratzen, Nafarren kontrako zigor bezala ulertuko du Uxue Barkosek. Eta aurrera eginez albisteekin, zerrenda bakarraren aferan, azken egunotako gertaerek aintzat hartuta, eta batez ere larumateko milaka herritarren aldarria kontuan hartuta, bilera eskatu dio kontseiluak izquierda ezkerrari. Eta lan kontuak edo lan gatazkak ditugu albiste gaurkoan ere, Gamesak erretiroa aurreratu eskatu die 58 urtetik gorako langilei. Gutxienez 30.000 euroko kalte ordaina jasoko dute enpresa uzten dutenek, etorkizuneko enplegua bermatu nahi dute sindikatuek. Eta bertzalde, bizi testamentua edozin osasun zentroan egin izanen da hemendik aurrera, honek bizitza era artifizialean ez luzatzea eta heriotza duina izatea ahalbidetuko du. Eta Circo del Sol taldea ikusteko dagoeneko 10.000 sarrera saldu dira. Jakin 2019an eskainiko duela taldeak ikuskizuna Navarra Arena pabiloian. Eta albisteekin bukatzeko James Joyceren dublindarrak lanaren egokitzapen libraren irakurketa dramatizatua izanen da gaur arratsaldeko 7:00 Kondestable jauregian. Egunkarietako azalei begirada bat emateko unea iritsi da, eta beti bezala Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian, aurretiazko borondateen agiria Nafarroako osasun zentru guztietan tramitatu daiteke dagoeneko. Alboan Manu Ayerdirin hitzak daude, eta Balorren egoera oso delikatua da. Azaleko argazkian Ana Álvarez eta Pedro J. García pelotariak Ray Gibbs babesleak erakusten agiri dira urrengo lerroburuarekin. Pelotariak babestuagoak dauden eskuekin. Ondoan kirolari dagokionez, alde batetik Osasunak urtea bukatzen du gaur Lorkan eta bestetik Iñaki Montes tenis jokalariaren esaldi bat ikus daiteke. Munduko 10 hoberenen artean egon nahi dut. Bekaldean beste 3 eduki. Lehenengoan Kataluniak hausnarketa jardunaldira ailegatzen da iragarpen ezezagun batekin, bigarrenean gutxieneko soldata 726 eurotara igotzen da 2017an eta 2020an 850 eurotara ailegatuko da. Bestetik, Lodosan kokaturiko pintxako ganadutegia zezen feriaren berrikuntza izango da. Diario de Noticiasekin jarraituz.
Goikaldean horiz 3 berri aurkitu daitezke. Lehendabizikoan kirolari dagokionez Borja Laso eta Robert Ibañez Osasuneko agendan. Bigarrenean Cirque du Soleillerako 10.000 sarrera saldu dira dagoeneko. Hirugarrenean Lehendakariz Muertos musika taldeari elkarrizketa egiten zaio eta hurrengo esaldia nabarmendu dute. Beste taldei onartzen ez dizkieten zenbait gauza onartzen dizkigute guri. Azpian lerroburu nagusian osasun arloak kalteak ordainduko dizkie Mediterranearen irteera dela eta langabezian gelditutako sukaldaritza langileei. Azaleko argazkian Puigdemont ageri da hurrengo lerroburuarekin. Kataluniako 21 itxoiten du. Eskuinean 6 berri. Lehendabizikoan erreforma lokal handienak lurraldeko oreka gehiago bilatzen du. Bigarrenean bizikleta bide batek krisialdia sortzen du Iruñeako kuatripartitoan. Hirugarrenean osasun arloak aurretiazko borondateen agiria historia klinikaren barne hartuko du. Siemens Gamesak aurre erretiratuko ditu langileak eta 45 eguneko bajak emango ditu. Bestalde, Davalorreko makinek espero zenaren 10% fakturatzen dute, eta azkenik Zintruenigok agur esaten die eztandako 2 hildakoei. Gara egunkarian, Goikaldean hurrengo lerroburua dago. 21 inmigrante bota dituzte, azpitituloan herriaren babesa Baionako tren geltokian. Beherago lerroburu nagusian, Erkorekak PSEen torturak errekonozitzearen aurkako jarrera barkatzen du. Ondoan Iparragirre erietxetik pasa eta fiskalak noiz erantzungo zain. Azaleko irudietan Kataluniari egiten zaio erreferentzia izenburu honekin. Estremera eta Bruselas itxiera eszenatokiak Kataluniako kanpaina erabakigarri honetan. Bukatzeko ezkerreko zutabean 2 berri daude. Lehendabizikoan Gipuzkoan zaborra jasotzen da aurre hitzarmen baten ondorioz. Eta azkenik Siemens Gamesak langilego kopurua murrizteko plana aldatzen du. Berrian, Goikaldean lehendabiziko argazkian Libian bukatzeko arriskua izenburua daukan irudia ageri da, azpian lerroburu nagusian Arabako ardogileak kezkatu ditu AHT egitasmo berriak. Bigarren argazkian Francisco Etxeberria torturari buruzko ikerketaren zuzendariaren hitzak ditugu. Tortura kasuen artean badaude sozialistenak ere, PSEren erreakzioak tristatu egiten nau. Eta alboko zutabean hainbat berri ditugu, lehendabizikoan Nafarroa 11 eskualdetan antolatu eta zerbitzuak berreantolatu nahi dituzte, beherago Gamesak erretiro aurreratua eskaini die 55 urtetik gorako langileei, eta horren azpian ERSek, Estremeraren eta JPSek megamitinarekin bukatu dute kanpaina. Azkenik Euskal Herria irratiko webgunean, bizi testumentua edozein osasun zentroan egiten ahalko da. Hori da lehendabiziko berria, horren ondoan 10.000 sarrera saldu dira Circo del Sol taldea ikusteko. Beherago Nafarroako tokiko mapa berriak 11 eskualde izanen ditu. Oraindik berago erretiro aurreratuak izanen dira Siemens Gamesan eta bukatzeko horren alboan irrisarri lanek egunero irekiko du Gabonetan. Egin dezagun aurrera magazinarekin gaurko eta astoretako agenda ikusten. Gaur arratsaldeko 7:30 Kondestable Jauregian James Joyceen Dublindarrak liburuaren irakurketa dramatizatuta egingo da euskeraz, Ados teatroaren eskutik, doakoa. Ostiralean arratsaldeko 5:00 Zizur Nagusiko San Andres kalean kale jira irtengo da Gabon kanten erronda eginez, doakoa. Larunbatean goizeko 11:30 Zentral Kafe Antzokian ongietorria egingo zaio Olentzerori, sarrera 3 euro. Larunbatean ere arratsaldeko 5:00 Burlatako kulturetxean Burlatako konpartsaren 25. eguna ospatuko da. Larunbatean ere geroxeago Zentral Kafe Antzokian Lehendakariz Muertos kontzertua eskainiko dute, sarrera 12 euro balio du. Igandean arratsaldeko 5:30 Herripagaina etorbidetik Olentzero irtengo da Burlatan kale jira bat eginez. Geroxeago arratsaldeko 6:00 egun berean igandean Olentzero ere Iruñean izango dugu. Eta azkenik astelenean abenduak 25 Baluarte Jauregian Santas Paskuaz deituriko musika jaialdia ospatuko da. Sarrera 60 euro.
Egunaren hasieran lainoak eta hotza nabari izan dira. Goiza aurrera eginela lainoak desagertuz eta temperatura ere igo da. Arratsaldearen lehen zatian barnealdean giro eguzkitsua nagusi. Ostegunaren lehen partean ez da aldaketa handirik espero. Hegoaldean beraz giro eguzkitsua gailenduko da berriro. Iparraldeko haizea indartsu ibiliko da han ordea eta hotz sensazioa areagotu egingo du arratsaldean bere abiaduraz. Iparraldean zerua lainotsuago egongo da, egunaren hasieran lainoak ez dira ugariak izango, baina orduak pasa ahala gero eta ilunago egongo da. Eta arratsaldetik aurrera baliteke euri txiki egitea isurialdean arteko banalerroan. Temperaturan aldaketan handirik ez, egun sentian beraz izotza botako du. Ikus dezagun zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruin herrian eta Eguesibarko herriarekin hasiko gara. San Silvestre 2017. 2017ko abenduaren 31an ospatuko den San Silvestre lasterketa Olasko San Sebastian plazatik irtengo da. Kategoria ezberdinak egongo dira eta xehetasun guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Gabonak Eguesibarren. Gabonetan herrian egingo diren ekintza guztiak ikusgai daude dagoeneko Eguesibarko udalaren webgunean. Kanpaldiak, Instagram lehiaketa eta kirolak, besteak beste. Galarko zendean, Gabonetan egingo diren ekintzak ikusgai daude ere dagoeneko Galarko zendearen webgunean. Abesbatza eta musika eskolako aurren kontzertua, zinema, olentzerori ongietorria eta bar. Azkenik Iruñean berri hauek ditugu. Pakin Maia musika eskolan lan egiteko kontratazio frogen deialdia. Txelo, txirula, kontrabasua eta abesbatzan espezializatutak dauden musika irakasleak kontratatzeko selekzio frogen deialdia egin du gaur udalak, esan bezala. Parte hartzeko epea abenduaren 26an bukatzen da. 2018ko udal egutegia dohainik banatuko da abenduaren 28 eta 29an. 16.500 ale zabalduko dira eta Enfoka Pamplona fotografia lehiaketan parte hartutako zenbait irudi aurkitu ahalko dira barnean. Gazteriaren etxean emango den robotika txapelketan parte hartzeko inskripzio epea irekitea dago. 14 eta 30 urte bitarteko neska mutilei zuzenduta dago, izena presentzialki edota 948 233 512 telefonora deituz egin daiteke. Eta amaitzeko ekintzak Ingurumen Hezkuntzako Museoan. Ingurumen Hezkuntzako Museoak arropa eta oinetako merkeen atzean dagoena erakusten duten zenbait ekintza antolatu ditu abenduaren 22 arte. Xehetasun guztiak udalaren webgunean. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve. Elektrizista behar da, ikasketa maila, lanbide heziketa edo urte bateko esperientzia, lantokia Sarriguren kurrikuluna bidali, partesabilduasigrek.es helbidera. Inglera irakaslea 2 lanpostu, 2017-2018 ikasturtean enprestako langilei erakusteko, goizez eguerditan edo arratsaldez, lantokia Zizur nagusian, kurrikuluna bidali cv@cfllingua.com helbidera. 2 erizain behar dira, goizez edo arratsaldez lan egiteko. Iruñan interesatua bidali kurrikulunak gestionsanitarios@gmail.com helbidera. Ostalaritzako lanetarako 4 langile behar dira, 1 eta 3 urte bitarteko esperientziarekin. Lantokia Iruñan interesatua bidali kurrikulunak javieраlumier@hotmail.com helbidera.
Gozogile laguntzailea behar da Atarrabian ordutegia goizeko 5:00 eguerdiko 12:00. Kurrikuluna bidali Baltasar Jorge Perez abildua yahoo.es helbidera. Geriatriako erizaintzako 3 laguntzaile behar dira ikasketa maila, lanbide heziketa erdi mailakoa edo osasun arloko lanen ziurtagiria. Iruñaldean lan egiteko kurrikuluna bidali, trabaja con nosotros abildua soleraasistencial.es helbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko laguntzailea behar da Iruñaldean lanaldi osoan. Astelenetik igandera, arratsaldez eta gauez, urteko soldata gordina 14.303 euro. Kurrikuluna bidali, proceso auxiliar abildua gmail.com helbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko hezitzaile teknikaria behar da Iruñaldean oporraldia betetzeko urteko soldata gordina 19.772 euro. Kurrikuluna bidali, selección educadores sociales abildua gmail.com helbidera. Jangelako zerbitzaria behar da zizur txikian ordutegia 12:00 5:00 arte eta astean 2 egunez arratsaldeko 8:00 itxi arte. Kurrikuluna bidali asador abildua bidea2.com helbidera. Gas instalatzailea behar da Berriobeitin lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali Juan Elizalde abildua petronavarra.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa abildua gmail.com helbidera.